Aurten, lehen gurutan bezala, 12 txupinazua izan da, gero 12 herritan patata tortilla lehiaketa, urtero iten dugula bezala, eta gero ordu biterritan bazkari herrikoia. Aurten iten duguna da, lehen gurtetan paella indeu, eta aurten iten duguna da, bakoitza bere janaria ekartzen du, eta gu jartzen dugu edaria eta ogia. Festa hau oain dela urte asko iten da, baina gu behintzat, hau da lagorren urtea. Eta nolatan hartzen dira? Ni egia esan kasualidadez, komentatu ziaten aizu, beste batzuak utzi bat dute, eta bilera baten genuen, eta azkenen gu gelditu ginen. Lehen urten lagundun geniutun lehen urten aurrek urtetan egin zutenak, baina gero jagu hartu genuen. Egia esan, egun polita pasatzea, San Fermin txikia ospatzea, eta denok disfrutatzea. Kabezudotan gaude. Kabezudokin argazkik atera zen. San Fermin txiki. Eta gaude kabezudetik eskapatzen, pixkaten gainatzen, denetik gaude iten. Egun bukaeran kantatuko deu Pobre de mi, horrela bukatuko dira festak. Oso entretengarriak dira. Kamiseta txuria eta zapiri gorria eta beharrezkoa tolosa. Bestela, hau jantzen bazu, Juan Imarzak abezurekin. Egon da txupinazoa eta gero arratsaldean egongoa zezen karretila eta gero txokolata. Gustatzen zaizkita beti etorriten naiz eta beti hola. Kamiseta hau, zapia, txuri hau eta gero galtza txuri.